Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur irailak 4 osteguna elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, Idoia Kalborekin konektatuko gara. Idoia Doglab Navarra zinemako egoitzaren koordinatzailea dugu, eta aurten 4. edizioa ospatzen ari dira Oltza Jauregian eta honen inguruan arituko gara berarekin. Baina elkarrizketa honekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukia ikustera. Goazen orain gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, baina 1957an, Arkansaseko Guardia Nazionalak sarrera debekatu zien 9 ikasle beltzei Little Rock Central Institutuan, Ameriketako Estatu Batuetan. Auzitegi nagusiak arraza segregazioa ezabatu zuen eskola publikoetan, baina Arkansaseko gobernadore Orval Fabulsek Guardia Nazionala bidali zuen erabakiari aurka eginez, segregazionista zuri talde batek ikasleak bultza eta oihuka hartzen zituztela. Istiluak izan ziren hirian harik eta irailaren 25ean 9 sartzea lortu zuten arte. Ameriketako Estatu Batuetako presidente Ainsworthek bidalitako tropa federalek babestuta. Urte batzuk beranduago, 1970ko irailaren 4ean, Salvador Allendek irabazi zituen Txileko hauteskunde presidentzialak. Sozialista bat Txileko gobernura iristea eragozteko AEBek ezegonkortasun egoera sortu nahi izan zuten, horretarako Txileko indar armatuak erabiliz. Hala ere, ezin izan zuten ezkerreko gobernua eratzea ekidin. Egun berean, baina 1987an, Habanako 3 hoteletan lehergailuak zartarazi zituzten. Uda hartan, Kubako gobernaburuaren interesen aurkako eskuin muturreko atentatu gehiago izan baziren ere, hauek izan ziren lehen hildakoa eragin zutenak, Fabio Di Celmo enpresari italiarra. Eta bukatzeko 2005ko irailaren 4ean, Ameriketako Estatu Batuetako New Orleans hiriko poliziak 2 afroamerikar armagabe hil zituen tiroz Danziger zubian. Katrina urakanak eragiteko suntzidura batean jateko bila ari zen familia bati eraso egin zioten poliziek. Ondoren beste gizon bati bizkarretik egin zioten tiro. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. 2 gizon hil dira errepideetan eta 29 dira aurten hildakoak. Fernando Escribano Faltsesarrak kamioi baten aurka talka egin zuen Fiteron. Lakuntzako Jose Maria Meaza motorzaleak ibilgailu baten aurka talka egin zuen Antsoainen. TZNek gurpilen gaineko boladak ezarri nahi ditu. Argazki nagusian, Gernika Palestina ekimenak Bilboko kale nagusiko zati bat inbaditu zuen, Israel Premier Tech taldearen parte hartzea salatzeko. Honen titularrean Palestinak irabazi du Bilboko etapa. Genozidioaren aurkako protestek itzuliaren amaiera izorratzera behartzen dute. Hori koloreko berrietan, batetik Irulegiren eskuari buruzko dokumentala azarorako. Bestetik Landabenen ekoitziko den Volkswagenko ID Cross elektrikoa. Eskuinaldeko berrietan, batetik Osasunak Atletiken aurka jokatuko du Euskal Herria txapelaren alde. Bestetik 4.800 euro arteko zigorrak 6 tabernari San Ferminetako musikagatik. Jarraian, Gorenak Zerdan kasuari buruzko informazioa ukatu dio Nafarroako parlamentuari. Azkenik, Txinak gihar militarra ateratzen du, Errusia eta Ipar Korea alboan dituela. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Jaiotza tasaren jeitxierak Nafarroan eskola hasten duten aurren kopurua murrizten jarraitzen du. 3 urteko 4.500 ikasle, 469 gutxiago, gaur hasiko den ikasturtearekin estreinatuko dira.
Argazki nagusian Vladimir Putin Errusiako presidentea, Xi Jinping Txinatarra eta Kim Jong-un Ipar Koreako buruzagia desfile militarraren aurretik. Titularrean munduko boterearen ardatz berri bat. Txinak bere indar militarra erakutsi du Putin Errusiarraren eta Kim Jong-un Ipar Korearraren begiradaren aurrean. Ezkerreko aldean bi berri ditugu. Goikoan, Volkswagenek Landabengo bigarren elektrikoko oinarrizko lerroak zabaltzen ditu. Behekoan, gutxienez 15 pertsona hil dira Lisboan, funikular bat errailetik aterata. Ezkerrekoan, bi hildako Nafarroako bi zirkulazio istripuetan. Goiko aldean, batetik ilarak Carlos Hirugarrenaren armarria lortzeko. Bestetik, Israelen aurkako protestek bertan behera utzi dute etapa amaiera Bilbon. Gara egunkarian, argazki nagusian, kale nagusian kokatutako helmuga ertzaintzak eta udaltzaingoak hartuta tropelaren lehen pasabide bakarraren ondoren. Honen titularrean, Israelen aurkako protesta jendetsuak amaierarik gabe utzi du Bilboko etapa. Bueltako lasterketa zuzendaritzak erabaki berri batean txirrindulariak kale nagusitik ez igarotzea erabaki zuen, minutu batzuk lehenago Palestinako banderen korridore baten eta garrasi gorgarri baten artean ibili behar izan baitzuten. Honen behean, Smotrich ministroak Zisjordania osoa kolonizatzea argi eta garbi aipatzen duela irakur dezakegu. Beheko aldean dauden berrietan, ezkerrekoan lanbide arteko gutxieneko soldatara iristen ez diren erretiratuen 7% soilik jasotzen du diru sarrerak bermatzeko errenta. Eskuinekoan, poliziaren biktimen batzordearen lana babestu du Txibitek. Berria egunkarian berriz argazki nagusian bueltako txirrindulariak Palestinaren aldeko protesta handien artean Bilbon zehar. Honen titularrean elkartasun olatu geldiezina. Palestinaren aldeko protesta jendetsuen ondorioz, bueltak bertan behera utzi du Bilboko etapa amaiera. Pradalesek esan du agian kafek hausnarketa etikoa egin behar lukeela Israelen daukan kontratuari buruz. Beheko aldean dagoen lerroburu nagusian, tortura sistematikoa izan zela onartu du Txibitek. Poliziaren gehiegikeriak eskala handikoak ziren. Honen ondoan dagoen argazkian, Jurgi Ekiza musikaria dugu. Honen hitzetan erakutsi nahi izan dut garrantzitsua dela emozioak kontatzea eta onartzea. Honen eskuinean dauden bietan, batetik Baionako Atalante zinema zaharrean sartu eta eraikina okupatu du EHKS-ek. Bestetik Maderas de Jodion kaleratze kolektiboa martxan jartzea erabaki du enpresak. Goiko aldera bagoaz, Euskotren Ligako 8 traineruak lehiatuko dira Kontxan Zarauntzek zigorra jaso ostean. Euskal Herria Irratiari dagokionez, titular nagusian Elizondoko Benitomeni egoitzako langileak 60 greba egun bete dituzte. Greban dira Benitomeni egoitzako langileak joan den abuztuaren 25-etik, irailaren 8 bitarte. Hermanas Hospitalarias enpresak agindutako kaleratzeen eta unitate itxienen aintzinean, Nafarroako gobernuak ez duela arduratsuki jokatzen ari salatu dute. Eskuineko berrietan, goikoan Sonogarbiko Amaia Bertizen arabera, mikroplastikoz inguratuta gaude eta osasunerako kaltegarriak izan daitezke. Nupeko 3 ikaslek edateko uretik mikroplastikoak kentzeko filtro bat diseinatu dute. Pitxerretako sistema honek soinu vibrazio kontrolatuak erabiltzen ditu hondakinak baztertzeko. Behekoan Xabier Olazabalen hitzak ditugu. Musika garaikidea aurre iritzirik gabe entzun behar da. Irailaren 2tik 13 Nafarroko musika garaikidearen jaialdia ospatuko da. Oraingo eta etorkizuneko lutierrak izanen dira protagonista. Musika tresnak egiteko artisautza tradizionala eta egungo adimen artifizialak zabaltzen dituen aukerak aztergai eta entzungai izanen dira Iruñean. Xabier Olazabal akordeoilari eta txistulariak eman dizkigu xehetasunak Euskal Herria Irratian. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko du orain.
Gaur, osteguna, temperaturak behera egingo du eta euri apur bat egingo du, batez ere goizean. Egunaren hasieran zerua lainotuta egongo da eta euri pixka bat egingo du, batez ere kantauri isurialdean. Arratsaldean berriz atertzeko joera hartuko du, euria egiteko probabilitatea gero eta txikiago izango da eta Bizkaitik hasita ostarteak zabalduko dira. Temperatura maksimoak nabarmen jaitsiko dira eta termometroa 21–24 graduren bueltan errendituko da. Ipar-mendebaldeko eta iparraldeko haizea ibiliko da. Ostirala eguzkitsu dator eta temperaturak gora egingo du. Goizaldean behe-hodeien tarte batzuk agertuko dira eta baliteke ipar partean han-hemenka zaparrada bakanen bat egitea. Behe-lainoa ere sor daiteke zenbat bailaretan, baina berehala jasoko du eta oskarbi geratuko da. Temperaturak gora egingo du, batez ere barnealdean. Maksimoak 24–25 gradu ingurukoak izango dira kostaldean eta 27–29 gradu ingurukoak barnealdean. Hasieran haizea noraezean ibiliko da, baina eguerdi aldera ipar-ekialdetik finkatu eta indartu egingo da. Egunaren amaieran haizeak hego-ekialdera egingo du barnealdean. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Idoia Kalborekin gaude. Kaixo, Idoia, zer moduz? Haupa, egunon, oso ongi. Doklab Navarra izeneko zinemaren egoitzaren laugarren edizio ospatuko da aurten, ezta? Hori da, bai, hasi garaia da, hasi ginen astelenean, eta gaur da hirugarren eguna. Eta, zertan datza, kontatu iguzu pixka bat? Bai, beitu bat, Doklab Navarra zinemagilentzako laborategi moduko bat da, 2 aste egoten gara hemen Oltzako jauregian, eta 2 aste hauetan jardueraz berdinen bitartez, etortzen den pertsona bakoitzak bere proiektu dokumentala garatu egiten du. Bada pixkat hori, 2 asteetan zehar, hemen bakarrik proiektuetara pentsatzeko lekua izatea eta gonbidatu ezberdinekin eta lankitekin baita ere pixkat proiektuak garatzea. Eta esan dugun bezala egiten den laugarren urtea da, ezta? Zergatik sortu zen hau egiteko ideia? Nondik atera da? Beitu ideia hau sortu zuten Pablo Iraburuk eta Beatriz Setuainek, Arena Komunikazion Audiovisual egiten dute lan, eta sortu zuten haiek ikusten zuten ez zegoela horrelako laborategi bat hemen Nafarroan eta beharrezkoa zela proiektuak garatzeko. Badaukagu pixkat alde kreatiboa eta baita ere industria edo merkatura bidertutako beste alde bat. Hortan, bi fase hauek edo bi gauzaz berdin hauek elkartzen zuen proiektua ez zegoela ikusi zuten eta horregatik pentsatu zuten proiektu sortzea pixkat gauza guzti hauek ikasteko eta garatzeko. Modu batean, hutsune bat zegoen, ez dakit estatuko beste lekuren batean ere horrelako zerbait egiten den? Horrelako gauzak badaude estatu osoan, egia da, baina guk uste dugu gurea ezberdina dela, eta hori gauza ezberdinak eskaintzen dituela, beraz, hori, bai. Eta pixkat, nolakoa izan da bilakaera, nolakoak izan dira aurreko 3 edizioak? Bai, edizio guztiak nahiko parekoak izan dira, bai egia da edizio bakoitzak markatzen duela ez etortzen diren zinemagileak edo ikasleak. Horren beti ezberdina da, nahiz eta estruktura edo jarduerak antzekoak izan, beti ezberdinak dira edizio guztiak. Hasi ginenean, hori lehenengo urtea zen, eta pixkat urduri geunden, zezenekien ongeterako zen edo ez, oso ongetera zen egia da, pozik edatu ginen, eta horregatik egin dugu aurrera edizio guztiekin. Eta, orain, hori, aurreko iziten dako akatsak zuzentzen, uste dugu momentu osonean gaudela,
hori, guztia ongi ateratzen ari delako, jendea pozik dago, jendeak errepikatzen du, aurreko urteetako ikasleek beste pertsonei batzuei gomendatzen dute gure residentzia, beraz, guztia oso ondi dijoala uste dugu. Eta residentziara edo goitzara iristen direnean, zer egiten da, nolakoa da harrera, nolakoa da iristen direnetik joaten diren arte, zer egiten dute bertan, nola funtzionatzen du pixkat honek? Hemen gaude 2 astez, eta egunero ditugu jarduera ezberdinak, goizetan adibidez egiten ditugu edo proiekzioak golem aretoetan, edo dokumentarien trebetasun ezberdinak lantzeko tailerrak, eta gero arratsaldetan beti daukagu tertulia ezberdinak, gonbidatu ezberdinekin, eta ideien garapen tailerra. Bakoitzak bere ideak garatzeko momentua, edo. Orduan, egun guztiak nahiko jarduera askorekin daude, ez dago deskantatzeko momenturik, eta da hori pixkat haiek bere proiektua garatzea, egunero etortzen den gonbidatu ezberdinarekin edo bere puntu de vistarekin, pixkat hori, bertatik ikastea eta, pixkat horrela. Modu batean, etortzen dira proiektu batekin eta bertan proiektua lantzen duzu, hobetu... Hori da. Gainera beti etortzen dira hasiera fase batean dauden proiektuak, eta gure asmoa da hori pixkat proiektuaren arima bilatzea edo bakoitzak bere ahotsa bilatzea zergatik egiten ari den proiektu hau. Gauza da ez proiektu batekin hastea eta gero ez dakit zergatik egin dut hau, zergatik ez dut egin beste modu batean. Orduan da pixkat hasieratik guztia argi izatea eta hori bidea pixkat edo bilatzeko hemen Doklam Navarran. Eta nola egiten da proiektu bakoitzaren lanketaz, imaginatzen dut gaiak oso ezberdinak direla, ez dakit nork ematen ditu aholkuak, zeren arabera moldatzen duzue. Egia da hemen etortzen diren proiektuak badirela gai oso pertsonalak dituzten proiektuak, baina modu berean baita ere gai unibertsalak diren proiektuak. Ez dakit ondo azaldu nahi zen, baina adibidez badako aurten proiektu bat non hitz egiten duen Bartzelonan dagoen turistifikazioari buruz. Baina eski hemen Bartzelonan gertatzen dena hiri askotan gertatzen da. Beraz, bada historia pertsonal bat, pertsona hori bizi da Bartzelonan, baina beste pertsonei ere ez dakit nola edo sentitzen dute arazo berdina. Orduan, badaude 2 tutore hemen, Oskar Tejidor eta Ainara Bera, eta arratsaldero elkartzen dira haiekin, egiten dituzte aurkezpen ezberdinak, galdera ezberdinak, jarduera baita ere ezberdinak edo dinamika ezberdinak. Normalen izaten dira guztiak batera, proiektu guztiak batera, baina baita ere daude bakarrik egoten diren momentuak. Bakarrik tutorearekin dauden momentuak. Ikusi dugu, beste edizioetan ikusi dugu, ongi ateratzen dela edo emaitza onak dituela guztiak batera lantzea. Proiektu guztiak batera lantzea. Eta proiektu ezberdinak aurkezten dituzten pertsonen artean ere laguntzen dira? Hori da. Haien artean laguntzen dira lehenengo egunetik, eta gainera ikusi dugu baita ere gero kolaborazioak ateratzen direla. Adibidez, beste urteetan pasara edo gertatu da, idea bat zeukan pertsonak beste ikasle batekin hitz egin duela eta bere ekoizlea bihurtu dela, adibidez. Horreko gozak gertatzen dira, baita ere. Eta bertan ere merkatua aztertzen duzu, ezta? Proiektuak ere merkatura egokitzeko, ze azkenean hori da pixkat helburua, ez? Hori, egunero konektatzen dugu merkatuko pertsona ezberdin batekin, pixkat ikasleek ikusteko zer dagoen oraintxe bertan merkatuan. Konektatzen gara beraiekin, merkatuko pertsonekin, eta esaten dugute, gu orain behar ditugu, ez dakit, laburmetraiak, sozialak, edo
bueno, ez dakit, bere bizkat bilatzen dutena orain. Eta orduan, haiek ezagutzeko zer dagoen oraintxe bertan merkatuan, eta baita ere ezagutzeko zeintzuk diren beren kontzeptuak edo hitz egiteko moduak, hori baita ere, normalen ez dakigu, osea, dokumentalak egiten dituzten pertsonak badakatek alde kreatiboa oso garatua, baina gero proiektua beti saldu behar dira edo leku batean agertu behar dira. Orduan, hori pixkat, hain garatua ez dagoela ikusi dugu, beraz, hori pixkat ikasteko. Eta merkatua oso azkar aldatzen da? Bueno, nint ez naiz esperta honetan, baina nik uste baietz. Bai, orain modak beti oso azkar dijoa, eta hau beste moda bat bezala, edo, bai, oso azkar dijoala uste dut. Eta ere, aztertzen dituzue merkatu horren baitan plataforma berriak? Normalean, konektatzen dugu ja finkatuta dauden plataformetan. Amazon, Movistar, bai, telebista publikoak baita ere. Eta gero ere ikusi dut metodologia berritzaile bat erabiltzen duzuela, ezta? Ez dakit honen inguruan kontatu dezakezun? Barkatu behin zakit, zertaren orain... Bai, nola egokitzen zaretela merkatura, jolas baten bitartez? Bai, hori da, bai, azkeneko egunean egiten dugu gaming izeneko dinamika bat, da egunean zehar, eta da, bakoitzari ematen diogu plataforma bateko, rola, eta beraien artean saldu berrituzte bere proiektuak. Eta baita ere erosi beste ikasleenak. Orduan bada pixkat rol moduko joku bat, oso divertigarria dena, eta gainera guztiak sartzen dira jolastera dudari gabe. Eta asko ikasten dute, zer horrela ikusten dute zeintzuk agian dira hobeto egokitzen direnak merkatura edo plataforma batera edo bestera. Orduan, bai, hori oso ongi dago eta oso divertigarria da. Eta aurtengo edizioan zer aurkituko dugu? Ze proiektu daude, zakitzen jende gerturatu da bertara? Aurten bai dugu 9 proiektu eta 11 pertsona, ze bi proiektuetan 2 pertsona ezberdin daude, zuzendaria eta ekoizlea, eta leku askotatik etorri dira, etorri dira estatuko puntu ezberdinetik pertsona asko, baita etorri dira Latinoamerikatik, Mexikotik, Kolombiatik, Argentinatik, eta Perutik. Eta, gaiak oso ezberdinak dira, haien artean. Adibidez daukagu hori, esan dudan proiektu bat, zela Bartzelonako turistifikazioa. Adibidez, beste proiektu bat dago, non ikasle batek bere ama filmatzen du etxeko balkoian. Ez dakit orain horrela, badago beste bat baita ere haurdun dauden emakumei buruzko proiektu bat, gai oso ezberdinak. Bai, guztiak hori hasiera fase batean, eta hemendik aurrera egiteko. Eta proiektuak ez dakit zuek aukeratzen dituzuen edo haiek egiten duten eskaera, nola hautatzen dituzuen? Bai, gero egiten dugu deialdi ireki bat, eta fitxa baten bitartez aurkeztu behar dira proiektuak, naiz pertsonak. Guk hautatzerako orduan ikusten duguna, begiratzen duguna da, proiektua interesgarria izatea, eta baita ere pertsonaren edo izaera ez dugu ezagutzen, baina bideo baten bitartez pixkat transmititzen diguna. Naiz pertsonaren esperientzia, naiz transmititzen diguna. Zer oso garrantzitsua da azken finean, hemen guztiak batera egotea edo energia ona egotea, beraz, bai, saiatzen gara hori, proiektua ona izatea, eta pertsonak transmititzen digun pixkat energia ikustea. Eta esan duzun bezala, ja, urtengo edizioa hasi da, ez dakit nola doan momentuz? Bai, astelehenean egin genuen ikasleen harrera, eta gero osteartean hasi ginen jarduerekin. Etorri daia da lehenengo gonbidatua, Elias Leon Siminiani, zinemagilea,
eta oso ongi egon ginen berarekin, egin genuen bere pelikulen proiekzioa, eta arratsaldean garapen tailerra baita ere berarekin. Atzo egin genuen tailer bat psikologa batekin, hori izan dudan lehen pixkat proiektuen arima bilatzeko, eta galdera batzuk bakoitzak bere pertsonari galderak egiteko. Eta bueno, oraintxe bertan badaude beste proiektu batean, Forsama pelikularen proiektzioan, eta gero konektatuko gara bere zuzendariarekin. Eta, bueno, zer daukazue prestatuta gainontzeko egunetarako? Gainontzeko egunetan, baita ere etorriko dira gonbidatu ezberdinak, izango ditugu proiekzio gehiago eta tailer gehiago baita ere. Programa ezin da esan, ze baintzako baita ere sorpresa da, haiek ez dakit zer daukaten urrengo egunean, goizero esaten diegu, behitu, gaur egongo da hau eta hau. Eta horrela ez daude pentsatzen, bai, bihar egongo gara edo bi egun barru etorriko da, tal. Ongi funtzionatzen duela ikusi dugu, eta horrela jarraitu nahi dugu, beraz, ezin dut izenik esan. Eta zerbait berria prestatu duzu edizio honetarako edo aurreko edizioetako antolakuntza eta jarraituko duzue? Antolakuntza eta estruktura berdina izango da, esan dudan moduan hori ongi funtzionatu du, beraz ez dugu aldatu. Eta aurrengo urteetan jarraitzeko intentzioa duzue, ez? Bai, gure asmoa jarraitzea da, bai, noski, beti, saiatu behar gara hobetzen, saiatu behar gara urtero ikasleak bilatzen edo deialdea egiten, baina bai, 4 urtez eginda, uste dugu zaiena hastea dela, eta ja 4. urtea eginda, errazagoa izango dela uste dugu urrengo urteetarako. Adibidez, zer izan da gauzarik zaiena horrela, zu koordinatzailea zara, ez da, koordinatzaile lanetan, zer izan da zaiena? Bai, agian zaiena izan da, gonbidatu guztien agenda kuadratzea, edo bi asteko programa egitea. Bai, ze oso urrutik etortzen dira gonbidatu batzuk, eta azken finean hori egin behar dugu pixkat, guztiak enkajatu, ze egunero etortzen dira bizpahiru gonbidatu, eta orduan hori, etorri behar da, baina gero joan behar da, eta hurrengo egunean etorriko da, da hori pixkat kuadratzea. Ze gutxi gora bera, gonbidatu bakoitza, zenbat egoten da hor egoitzan? Bakarrik egun batez egoten da pertsona bakoitzak, bai. Gonbidatu asko dira eta ezin gara hemen guztiak batera egon. Eta, zer espero duzue aurtengo edizioaz? Aurtengo edizioaz, ongi joatea espero dugu. Bai, proiektuak aurrera ateratzea espero dugu, azken finean hori hemen hasiera fase batean daude, baina gero garatzen dituz eta proiektuarekin aurrera egiten dute, beraz, gu espero dugu hemen sortzen dena edo hemen lantzen dena, aurrera egitea eta etorkizunean proiektuak zinemetan edo plataformetan ikustea. Eta, ja bukatzeko, Idoia, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, jendeari zerbait esan? Ez dakit oso ongi gaudela eta ikusten interesatzen bazaitzue, gombitzen zaituztet urrengo urteko deialdira aurkeztea eta hemen ezagutuko gara. Idoia, zuri eskerrak eman gurekin konektatzeagatik eta zuen proiektua ere azaltzeagatik eta ea zer moduz baten den 4. edizio hau. Eskerrik asko, zuei. Ondo segi, agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar ostirala itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker, agur, bihar arte.